Zer moduzago? Besarkada eta musu estuen ondorengo esaldia izan ohi da. Baina gaur ez da ohiko galdera bakarrik. Atzean, zer moduzago epaiketaren kontuarekin, eta zer moduz daraman, ilusio gehiegirik egin gabe askatasuna usaintzearen hori, bat, dakarte. Segituan erantzun dio. Urduri, oso urduri, ezin egon bat zaukanat, txaboloan ere ez naunkabitzen. Kideak asko ari ditun laguntzen, lasai hartzen laguntzen, baina aldi berean funtzionarioek ez ziaten tregorik ematen, egoera hau gehiegidun. Gogor besarkatu du laguna, baina segundu gutxiren bueltan leun errefusatu du besarkada, eta bere printzipioen kontrariko balitz bezala, begimakur gehitu dio. Gaur mesedez enazan gehiegi ukitu, eta ez ezan janaririk atera, ez dinat arriskatu nahi. Gogotsu zauden, eta etzien ati zorratzeko aitzakia txikienik ere eman nahi. Eskua pasatu dio lagunari hiletik. Ondo zagon, maite, lasai-lasai egongo gaitun. Eta ateetako kristaletatik, giltzaririk ageri ez dela ziurtatu ondoren, musu azkar bat eman diote elkarri. Ulertu egin dio, ez du tontakeriarik egin nahi, ez die arrazoirik eman nahi, baina begibistakoak dira, horrek berak lagunari sortzen dizkion amorrua eta tentsioa. Laguna beti izan baita nahikoa pantera, lasai utziz gero lasai dagoena, ukituz gero, erasoa itzuliz defendatuko dena. Ez zegoen zapalduta eta esituta bizitzeko jaioa. Beti gustatu izan zitzaion, autoritateren aurrean hain arrosko ikustea. Frantsesez bidaltzen zituen pikutara giltzariak, gustatu egiten zitzaion, inoiz ez makurtzeko zuen jarrera hori. Esaterako, funtzionarioek elkarrez gehiegi ukitzeko atea kolpatzen zietenean, inbidia galanta zuena batekin erantzuten zien desafiozko irribarre batekin. Hala esaten zion, haiei errespetua izaten hasten naizen momentuan galtzen dion errespetua eure buruari. Gaur, ordea, kaka eginda dagoela nabari dio, eta ez dago horrela ikustera ohituta. Hala ere, ezin izan du ekidin egun batean izan zuten bisitarekin akordatzea. Gogoratzen naiz, indarrez atera induten hartaz, 3 hilabetez geratu intzen bisitari gabe. Barre egin dute, aspaldiko kontuak gogoratzen ari diren bi lagunek bezala. Merezi izan zinen, erantzun dio. Izan ere, orduko hartan, baimendua zegoena baino dezente gehiago ari ziren elkarrukitzen. Funtzionario batek atea kolpatu zien behin, abisu gisa. Zer nahi diten hauek ba? Ez ditizten bisa intimoak baimentzen eta aldi berean haragi bizitan sartzen gaitizten metro karratu gutxi hauetan. Egun hartan, ukitze eta ukitze artean zituzten elkarrizketetan, ongi oroitzen ez duen arrazoiren batengatik, damua hitza atera zen. Armagabetzea ari ziren azaleko solasaldia bailitzan, trabeska eta baldar damua hitza elkarrizketan erori zenean. Une deserosoa izan zen, bientzat, eta haien ahotik ateratakoa entzun ez balute bezala jarraitu zuten elkar laztantzen. Halako batean, giltzariak inbiriaz edo batek daki zergatik amorrarazita onaino iritsi gara batekin zabaldu zuen lagunaren aldeko atea. Abizen ez deitu zion, eta horrek inpresio arraro bat sorrarazi zion. Argi esan zion pasatu egin zela, barrura zijoala bisita bukatu aurretik, eta zigortua egongo zela denbora luzean. Beste giltzari bati deitzen zion artean, lagunak eskutik heldu eta lasai bat bota zion, begia gozo kliskatuz. Oraindik gogoratzen du, irribarre bihurri eta zabala ahoan, gorputza hilda uzten eta funtzionarioi esaten, hemendik joatean nahi baduzu, zeuk atera beharko nauzu. Eta atera zuten, biren artean indarrez atera ere. Betirako erretinan geratuko zitzaion irudia. Laguna bi funtzionarioek hanka eta sorbaldetatik zintzilik zeramaten bitartean, irribarrez eta aurrez atera zen hitz madarikatuari erantzunez bezala, aditu idan, esan eta Edith Piafen ahotsa imitatuz, ozen abestuz. No rienderria... Txiletarrenera itzuli zenean, Agustinari kontatu zion bisiteko eszena hura, baita ziurrenik laguna denbora batez bisitari gabe geratuko zela ere. Anekdota ia barregarri bezala kontatu zion, espetxeko kontuekin ohituta dagoenak bezala. Agustinak, ordea, adi entzun zion, eta eskua sorbalda aldean jarrita, bere aurpegian ikustera ohituta ez zegoen begitarte batekin, gozo esan zion. Orain, kontai ezadazu benetan sentitu duzuna. Ez da barregarria, latza da.
Berak ez zion minari bide egiten utzi nahi. Nahiago zuen anekdotaren indarrarekin geratu, erresistentzia keinu eder bezala gogoratu, giltzariek bilatzen zutenari ez men egin. Agustinak onartu zion premisa, baina noizbait hitz egin beharko duzue, ba, minaz ere, bota zion etxita. Eta jarraitu zuen, minaz mintzatzeak ez dio keinuari duen indarrik kenduko lagun. Erresistentzia ekimen bat da, autoritarismo esplizituari intsumisioa, plazerretik eta errendizio ezetik egindako oihua, baina ez dezagun azpian duen indarkeriarik estali, katsai? Pixka bat bada ere, haserretu egin zen, tonu paternalistan botatako horrengatik, baina isilik geratzea erabaki zuen. Hurrengo egunean, haien etxean jaiki zenean, honako oharra irakurri zuen mahai gainean. Ordu biterdietan Filipo Gost metro irteeran. Eta musu bat. Gozaldu bitartean metroko mapak begiratu eta arantzko bidea nola egin asmatu nahian aritu zen. Oinez joatea erabaki zuen azkenean, 40 minutu besterik ez baitziren. Iritsi zenerako, antzegoen laguna. Elkarri musu eman eta azalpen gehiagorik gabe, goazen, esan zion. Misterioa mantentzen ere ongi zekien Agustinak. Metro batzuk egin zituzten aurrera eta Père Lachaise hilerriaren burdinezko ateen aurrean geratu ziren. Hilerriek rollo txarrik ematen aldizute? Harritu egin zen lehenago bere hilerriekiko filiaz hitz eginez izanaz. Ez horixe, maite ditut? Ederki orduan, esan, eta eskutik helduta, 100 hobi kaleren artean gidatu zuen. Nabari zen ongi ezagutzen zuela lekua. Hainbat pertsona eta pertsonaia ezagunez mintzatu ziren, eta tartean geldialdi berezia egin zuten. Begiak itxiarazi eta hala aurkeztu zion belarrira galdera eginez. Badakizun nork esan zuen, musu batek bizitza bat suntsi dezake, esaldia? Begirik ireki gabe erantzun zion, Oscar Wildek, noski? Eta hantxe ikusi zuen, Wilden hilobia, jendeak Espainiak margotu ostean emandako musu gorriz beteta. Hortera xamarra iruditu zitzaion, baina ez zuen ezer esan. Hala jarraitu zuten ordu betez edo, azkenik esan zion arte. Bueno, hor duzu bisita honen arrazoia, oso osorik zuretzat, eta kontaiozu arren niri atzo kontatu etzen idana. Gustatuko zaio. Bakarrik utziko zaituztet. Ez zuen inoiz bere burua oso mitomanotzat eduki, are gutxiago hildakoak goratzeari zegokionez, eta hala ere, nola ez dakien arren, Edith Piafen hilobiaren magaletan eserita topatu zuen bere burua. Hilobiko izkiei begira zegoela, bapatean etorri zitzaizkion azken urteetan bizitako guztiak. Oso nekatuta sentitu zen, akituta, baina etzekien ongi zergatik. Bisitek ez zuten bere horretan nekatzen, gainontzeko guztiak baizik. Estresak, beldurrak, une oro bere burua auzitan jartzeak, etxipenak, indarra atera beharrak, bueltan kontatu beharrekoak, bere zaurgarritasunak, lagunarenak, erasoek, askatasun faltak, gorrotoak. Denak batera etorri ziren Edith Piafen aurrean. Une batez, bere buruak eskaintzen zizkion sentimendu oroitzapen eta gorpuzteek gainezka egin zioten, eta hautsi egin zen. Baina une labur batez besterik ez, segundo batzuk utzi zizkion bere buruari minori guztia askatzeko eta, ondoren, Edith Piafengan pentsatu zuen. Bizitzako guztiak bizita ere, ez zela derrienetaz inoiz damutu. Zerbait ulertu zuen orduan. Oso ondo zertzen etzekien zerbait, baina gorputzean bide egin ziona. Bukatu zuenean, Agustina antzegoen, zuhaitz bati eutxita zigarro eskuan, zain. Besotik heldu eta gaur zerbeza batzuk merezi ditugu, lagun, goazen Agustinenera. Marce eta Mateo bidean daude. Ordu txikitan, etxera bidean, bostek batera garrasi bizian oiukatu zuten. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non,
de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé, oublié. Je me fous du passé. Avec mes souvenirs, j'ai allumé le feu. Mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer les amours avec leur trémolo, balayer pour toujours. Je repars à zéro. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, car ma vie